Itxi orain zuek zuen etxeko ateak, zerbait egiten ari baldin bazarete geratu, eta jarri atentzioa, play attention please, telebistari. Ze orain ikusiko duguna, ikusteko modukoa da. Naomi eta Txurru, lehen aldiz bakarrik eta aurrez aurre, match tartean. Se pasaba lehen Ibaikin. Sin más. Jungera masajetu bat ematen da super gusto, así que... Petxin, espabilatu, porque... Ez que soy así. Osea, lehengo ikuyuko tipuakin, Rubixuakin, oin Ibaikin, da hurrengoan nori izango da. Ibaikin geratuko nahi eta Ja, fijo. Ez dakit, nola daki. Da ze basan duzu lehen ikuyuen hori. Tipuak, Rubixuak kalabazak emondotzuz, da gero esan duzu deuk. Ba, Txurrukin orduan, da nik esan dut ezet. Da hor zer? Esan dut Txurrukin... Osa, nik esaten dut ezet, da gero beste Ibaikin tipuak ikuteza. Ez nik beste neska banabil ezagutzen. Beste neska bat. Mizu neska, hemen marrun? Eskampuan. Bueno, eta? Ezagutzen, eta ni ere ezagutzen. Ez batxo importa, ez da. Moskatu nauzu pixkako. Bai. Bai, Jelausko zauz. pilo bat. Oin bestia junda, jazta, ez da pasatzen zebez. Ala ere neskena ez da sinisten, Txurru. Oin arte ez doztazu zen ezerrez, da justo oin izan behar diazu. A ber, gauzia da... Zutaz maitu bindu nahizela. Baina berandu da. Bakizu beste neska banabilela ezagutzen. Eske, lehen esan dutzatik bairi, eske... Utina sasukakian, bale? A ver, Naomi. Tontua nahi zen, hostia. A ver, esan dut lehen, joder. Esan dut aziratu. Seguro zu. Vale, tío. Vale. A ver, Naomi, a ver. Azalpen bat. A ver, nik lehen gunean zesan izun. Da, bueno, lehen gunean, da lehen dabiziko gunean. A ver, Zinala, ez. baino super pilada Txurrugatik. Eta zuk, a ver. hori da zuk esaten dezuna. Gaur zuk esan dezu, Naomi. Azteko, nik ez dut hitz egiten da. Bigarren, gauza. Txurruk izan dagoen moduen, nik taktika edo erabili ditut, bueno, pues, hoi izan beste bat, behietzeko zelan erreakzionatzen zegoen, berak, punto, jazta. Ez que hemen guztia esan behar da, osea... Hombre, nik entzun dizut, zutaz maite minduta nago. Eta nik hortaz hitz egiten dut. Ikusi ez bere aurpegia, erreakzioa, pues hori ikusi nahi neban. Punto. Eta zergaitik esate jozu, bakarrik erreakzioa nahitzen nulako jakin? Bai, Ez zaizu bate gustatzen, ez? ez. Ba. Honen aurrean interesantea da, Txurruk parra egiten duela, bueno, barre. eske- Negarrez egitea. Es que Txurru naia, bueno, Txurru me enamora. Hor, aipatzen da beste neska bat. Bai. Benetako beste neska bat? Hombre. Egoitz Txurru Mailabiako surfista? Zeo zer esan du, baina nik kasi ez diote entzun. Benetako neska bat ez? A ver. Oh, Txurru. Melankolia moment, hau zer da? Ba, sin más, ezagutu naban oin dela para aste. Da, listo, osea, ezagutzen gabiz. Baina, a ver. Holatz daukat, folloi bat janik. Bai, bani nago flipatzen, bai. Bai? Danak berdin gaude. Bueno, A ver, gauzia da, hau pasauzala, Ibaiena, Rubixua, no seke. Eta junginan etxera gero, eta hortik etorri zen gauzia. Vale? Momentu batetik bestera? Ez momentu batetik bestea. Nik uste naban, ba, holako gauza jolasa zauzela, da, ba, nik abe nire Esan izun. partez be Gustaban todas. jolastu indot. Da, jazta, pues jazta, A jolastu ver, batek bestia, jazta, punto. Baina, Ezagutzen jarraitzen naizate? A ver, ezagutzen, a ver, nik ere esatetan ezagutzen, baina ez seri moduan. A ver, Zuretzako ezagutu gaz... ezagutuztea.
Zoze serio berakin. eske, nahi ez eman esplikazioak. Hombre, es que Eta orduan, es que gero- beak hau ikuste balin bau telebizion, desde luego, ez dakit. Ja. Dakit. Ja, esplikazio guztiak zer daude, sobran, Naomi? Eski, nahi berdin zait. Osea, nahi berdin zait. Nik amentik kanpon nahi bizitza dakatere, osea, jazta. Aupa Naomi. Eski hola da. A ber, Deuna Aire, guztien txirri. berdin zait, baina... Txurrostan nahi gero- bizitzako mutil bakarra, Gero zazpi oso esan ditu. Nik ez Oso, dut oso. uste berdintzaio nik, Osea, nik uste berdin etzaiola, azkenian jokua, behar bai guztua jolako jokatzen, baina... Eusebiok esaten zuen goin kalen, berdin, bai, baina berdin, no... Ni kontigo ni sinti. Dakit. A ver, Julen, gauza nik ez dakat serio ese bezkanpuan. Hori argi da elagagura dut. Ezagutu naban, sin más, da Ya está, punto. vale, ezagutzen. Serio hori Serio ez. jarriztea itzaiteko. Ezagutu nabala, Ta ez jakinarazio ezagutzen. egin zenion, jazta. Ba, ez bada, Eta abiso. esan nion, porque nik guztetek jata hasieratik gauzak esatia, claro. Da esan nion, sin más. Baina ezagutu nabala, osea, a ver, neska bat ezagutu, osea, ez ezagutzen ondiokan. Neska batekin egon zinen. Bai, Punto. sin más. Hoi da.